Ba, 25 urte bete ditugu Saiaz Gizarte Zerbitzu Mankomunitatean. Mendela Ordena honek askorako eman du. Gure helburua izan da herritarren ongizatearen inguruan lan egitea. Proiektu asko egin dira eta proiektu guzti hauek ba bideo honetan jasoko ditugu eta zuei azalduko dizkizuegu. Albizturba izama, bidania goiatz eta retzilgo, 1600 herritarren ongizatea eta bizikalitatea hobetzen du Saiaz Mankomunitateak. Horrela, gizarte zerbitzuen inguruko informazioa, orientazioa eta aholkularitza ematen du herrietako pertsonekin, taldeekin eta komunitatearekin batera elkarlanean. 1982. Urtean hasi zen guztia. Gipuzkoako Foru Aldundiak gizarte zerbitzuetako oinarrizko sarea zabaltzeko sortutako hitzarmenaren ondorioz eta gizarte langilearen beharraz jabetuz, ordu arte zegoen modelo aztertu eta 4 udalerrien artean gizarte laguntzaileen lanpostu bat ateratzea erabaki zuten. Udal hautetxiek eta langileek egindako lanari esker, Saiaz Mankomunitatea sortu zuten, 1983 udazkenean eta 1984 martxoan, gizarte langilea kontratatuta martxan jarri zuten mankomunitatea. 24 urte hauetan, 585 espediente ireki dira herritarrei zerbitzua eskainiz eta momentu honetan 480 espediente daude irekita. Gizarte eta hezkuntza arloan eta arlo psikosozialean eskuartzeko zerbitzua da. Familiei aholkularitza eta orientazio zerbitzua eskaintzen zaie beren seme-alaben heziketan. Eta babesgabetasun egoeretan berriz, eskuartze familiarrak kudeatzen du, familien bizilekuetan zein ingurune komunitarioetan. Lau herriak herri txikiak dira eta baserri eta etxe sakabanatu askoz osatuta daude. Emakumeen egoera nahiko berdintsua zen guztietan. Baserrian egiten zuten bizitza, etxeko lan kargaren ardura handia zuten eta herrian elkartzeko ohitura handirik ez zuten. Hori ikusita, urte guzti hauetan ekintza asko egin dira estereotipo horiek puskatu eta garai berrietarantz pausoa emanez. Emakumeen alduntzerako esperientzien lanketatik, emakumeek ardura postuetara eman duten saltoa aipatzekoetako bat da. Politikagintzan ikusi ditugu lanketa horietan hasiera-hasieratik parte hartu duten zenbait emakume. Baita, kudeaketa alorrean ere, lanketa horietatik sortu baitzen 2003 urtean Otsatxegin enpresa. Klinika laguntzaile ikastaro baten ondoti sortu zen eta gaur egun Saiaz Mankomunitatea osatzen duten 4 herritako bi eguneko zentroen eta 4 herrien etxetxeko laguntzaren kudeaketa eramaten dute. Bertan, 3 bazkide eta 10 langile daude. Guztiak herrietako emakumeak, emakumeen etxezkanpoko lana eta herrietako enplegua sustatuz. Bibila eta amalogarren urtean, Matia Fundazioarekin batera, pertsona helburua zuen metodologia lantzen hasi ginen, eguneko zentro eta txesitzeko laguntzan. Horretarako, zerbitzu hauekin harremana zeukaten profesional guztia formatu genituen. Laguntza eta prebentzio izaerako zerbitzua da, eta mendekotasun, egoeran edo arriskuan dauden herritarrei beren bizilekuan eskaintzen zaie. Hau gainera, beste edozein zerbitzutan hasteko sarbidea izaten da gehienetan, eguneko zentroa, eguneko arreta, teleasistentzia. 2018. Urtean, 4.829 ordu eskaini ziren, 18 onuradunen artean. Bimila eta laugarren urtean, Bidania Goiazko eta Errezilgo eguneko zentroak ireki ziren, Gipuzkoako Foru Aldundiko hurbiltzen planaren ondorioz beharrezko baliabidetzat ikusi zirelako. Ines eta Carmen izan ziren gure lehenengo erabiltzaileak, eta 15 urteetan guztira 71 erabiltzaile pasatu dira bertatik.
zerbitzu hau aldi batean erabiltzen dute mendekotasun arineko adinekoek. Bertan, dinamizazio programa ezberdinak eskaintzen dira eta bidaniago jatz eta retzelgo eguneko zentroetan 15 egunez behin 9 adinekoek parte hartzen dute. Mendekotasun erdaina daukaten adinekoei zuzendutako zerbitzua da hau. Eguneko zentroen ondoan dagoenez, bertako zerbitzuak ere erabiltzeko aukera daukate. Bi etxebizitza babestu dauzkagu bidaniago jaitzen 4 plazarekin eta arrezilen 3rekin. Larrialdiko egoeretan ere aldi baterako erabiltzen dira. Zaintza orokorreko eta norberaren zaintzarako jarrerak eta trebetasunak eskaintzeko programa da. Urtetan, sendian programen bitartez, formakuntza eta elkarlaguntza taldea osatu zuten bertako zaintzaileek. Herriko medikutari zainekin, lan bateratuak eginez, eskuartzeak era integralean lantzen dira. Tolosaldeko, eskualdeko, gizarte langileekin, elkarlanean lan egiten dugu. Guztia eta adina, nekea edo ezintasuna. Saiatzek ere ongi pasa eta esperientzia berria bizitzeko aukerak ematen die adinekoei. Ta martirik maitea, dauka errukiz betea, bedikatua izan dedila, etxe hontako jendia. Bimia zortzi eta 2009 urteetan, gizon eta emakumeen berdintasunen inguruko diagnostiko bat egin zen. Urteetako lanketa fruituak ematen ari zela ikusi zen, baina antzeman ziren hobetu beharreko zenbait eremu ere. Emakumeen enplegu eta bizi baldintzetan, parte hartze maskulinoaren, zartzaroaren eta baserri sakabanaketaren ingurukoak esaterako. 2011 urtean, lehenengo berdintasun plana sortu zen, harremanak hezkuntza elkartearekin lankidetzan. Bertan, gobernantza, zaintza, ahalduntzea, parte hartzea eta genero indarkerien inguruko zehaztapenak ezarri ziren. Gizarte ongizatean, zaintzaileen formazio eta lanak bizitzaren erdigunean jarriz. Eta gazteria eta kirolean, berdintasunaren inguruko baloreak txertatuz. Berdintasun planarekin eta elkarlanaren eta konpromisoen bitartez ekintza berri ugari martxan jarri zira. Eta guzti honetan ere aurrerakoiak izan gara. Gure esperientzia kontatu baitiegu hainbat erakundeei. Katalunia Lagarrotxakoei, Deustoko Unibertsitatekoei, 2017-2018 urteetan gainera emagin elkarten eskutik lehenengo berdintasun planaren ebaluazioa egin zen. 7 urteetako bilakaera aldaketak eta nola ez hobetu beharreko puntuak zehaztuz. Iragana eta oraina.
2011 urtean egin zen dokumental hau, eta landa eremuko adinekoen egunerokotasunaren berri eman zuten. Iraganari hautsa kenduz. 2015 urtean, Bidania Goiatzen bertako 14 adinekoekin egin zen. Adineko hoien bizipenak, herriko historia, pasadizoak, euskara eta erabiltzen zituzten espresioa jasotzea zuen helburu. Eta hor, atze ondoan alta ginen da. Egun hartan kamilon, metrua zehatu zuen elurra. Gauen da hola, eta gari eta txikitzeko. Gauen, ibiltzatzi, ez ikusteko, guardazelik eta jota ziren. Hemen zara izin dago urte egiten ziren, desente izin dago. Eta bizaski eta, azto bine eman, estreta muturrea, joan korra ongainean jaso imezu, baina nuen igazu baina, orduan hartu zazki gehi eta da jasotzen zen. Bizitzaz blai. 2016 urtean erretzilean, prebentzioan oinarritzen zen proiektua egin zen. Ezkidetzan kokatzen zen eta generoan oinarritutako estereotipoak landu ziren, batez ere, abiadura eta maskulinitate ereduak. Gipuzkoako Foru Aldundiko etorkizun eraikiz programan adinekoen parte hartzea sustatu nahian voluntario sareak osatu dira ekintza ezberdinetan adinekoek bidelagun izateko. Hogeita bost urte asko dira bideo batean jasotzeko, proiektu asko, programa asko aurrera eraman dira, erabiltzaileak, familiak, jende askok parte hartu dugu proiektu garrantzitsu honetan, saiatzetik mila-mila esker den hori, familioi handi bat osatu dugu, eta aurrera goaz, 26 urtetik aurrera, bizitza izango da, bizitza hobetzea gure helburu nagusiena.